Mundukide Fundazioak emandako aukera hau Mozambikea etorri eta beraiek egiten dituzten proiektuk ezagutzea oso positibo bezala baloratzen dut, bai pertsonalki, zeren guk han, azken baten imaginatu deikeu, Mozambike zer dan, Afrika zer dan, pobrezia zer dan, baina gero berta etorri eta in situ ikustea hemen Niasako nekazari nola bizi dien, ba oso aberasgarri, gogorra, baina aberasgarria izan da, bai pertsonalki eta nik uste dut baita ere aurrerantzen profesionalki hau ezagutu izanak, asko balioko ditela. Mundukide Fundazioak hemen egiten duen lana, benetan eraginkorra iruditu zait, alde batetiken epe luzerako proiektu bat dalako, beste batetik hemen dauden kooperantek, bene-benetan sinisten dutenak eta bene-benetan lan egiten dutenak dielako, eta gero, baita ere ikustea, hemen bertan nekazarikin, proiektu honek lagundu dien nekazarikin egonda benetan eskertuta daudela. Eta azken gauza bat, proiektu honekin, Mundukide Fundazioen lagunekin aholkularitza ematen die, baino etorkizun baten, behaiek autonomo inon beharrik gabe izateko gaitasunak ematen dizkie azken bat. Bidaia hau eta gero dauketen sentipena da, esan behar dut hasiera baten oso gogorra egin zaitela. Handik etorri eta bat baten errealitate honekin topatzea imaginatu deikeu, baina gero bertan ikustea oso gogorra egin zait. Eta ematen duten sentimendua da baita, nik uste dut guztiok pasa behar genukela, ze askotan ez jakintasunetik hitz egiten dugu Afrikai buruz, edo, baina nik uste dut guztiok pasa behar genukela eta benetan Afrikako holako zonalde pobrek ezagutu. Mozambikeko bidai honetatik bi gauza eramaten ditut. Alde batetik pertsonala, beste errealitate hau ikustean, gauzak beste modu baten, baloratzeko aukera ikusten dut, gauza dauken importantzia erlatibizatzen eta hori da pixkat gehien eramaten dutena hemendik pertsonalmente. Eta beste alde batetik ikusi dut gertutik Mundukiden, proiektua, gauzak itxeko moduak hemen eta ikusi dut zelan lehenengo, errealitate hau ezagutu egin bidala eta hori oso ondo eitzen da Mundukide, lehenengo errealitate hau ezagutu eta abia puntu hortatik, hartuta, hori, abia puntu hori hartuta, proiektua garatzen dago eta hori oso importantea pentsatzen jat. Oso importantea pentsatzen jat Mundukidek eitzen dauen proiektua apoiatzea, ikuste dutalako benetan, jendean inpaktu positiboa dabiela eukitzen. Benetan, euren, bizitzako kalidadia laguntzen dauelako, hobetzen. Benetan han, ez dugu baloratzen benetan daukagun gauzak hantxe, hau ikusi ostean, eta tontak izagatik arduratzen gara eta horri uste dut, buelta bat emango zauela bidai honen ostean danok. La valoración que hago de este viaje es que, me ha parecido impresionante. Pensé que conocía lo que Mundukide hacía en África, pero es que hay que venir a verlo, ¿no? La labor de los cooperantes es impresionante, es grande porque los pueblos de Mozambique, son pobres, pero especialmente los pueblos de Niassa son pobres, pobres, y se conforman con cubrir sus necesidades básicas. El hecho que de los cooperantes estén, ayudándoles a cultivar las tierras y a sacar un plus, para poder, comprarse un colchón o unas cucharas para comer, me parece muy significativo. Es que es necesario que vengamos aquí a verlo para seguir manteniendo la ayuda y que está aportando Mundukide. Creo que Mundukide en estos momentos está en la parte de los... Bueno, hemos visto dentro de Niassa que ha estado en los pueblos más chiquis, más necesitados, pero también ha habido una evolución con otros pueblos que ya están un poquito más avanzados y están dando un siguiente paso. Yo lo que veo es que todos esos pueblos como Mayune, todas las aldeas de alrededor, yo dentro de 5 años me gustaría ver como esos otros pueblos, como Malumba, ¿no? Por ejemplo, que es un entorno ya un poco más amable, donde la gente ya no va descalza, ya va con chanclas, pero va con calzado, donde no dejas de ver casas con paja y empiezas a ver casas con ladrillo, con un poquito más de, ¿no? Dentro de 10 años me gustaría que esas familias, que estuviesen viviendo en unas casas con suelo, que además tuviesen colchones, que además de poder comer, pudiesen llevar a sus niños al colegio y. Y reflotaran un poco y tuviesen un poco más de ilusión en su futuro. Bueno, la salud es otro problema, ¿no? Que me gustaría que tuviesen claro, que tuviesen esa asistencia, ¿no? En fin, pues efectivamente la difusión en las cooperativas es necesaria, pero además es que no solamente se tiene que hacer a nivel de, bueno, pues una junta, un vídeo, no. Yo creo que se tiene que hacer a nivel mucho más bajo, que se extienda abajo, que además esté disponible en la web cercana de cualquier trabajador, que la pueda disponer, pues, para compartirla con su familia, que la pueda disponer para compartirla un día que se van a cenar en el txoko con sus amigos, porque te acerca la sociedad y te pone un poco en tu sitio. Guk lehen be elkartean bageukan proiektuan informazioa asko, zergatik asko esplikatu zaigulako zer egiten ari ziren hemen, baina bertan ikusi ja, beste gauza bat da. Eta bertan ikusi dugu hemen dagoela, benetako proiektua, benetako garapenerako proiektua. Eta hori gainera, parametro enpresarialak sartuta, proiektu honetan. Hemen azkenean errentagarritasuna neurtzen dan, proiektua. Orduan, nik ikusi dudana izan da, guk ematen ditugun diruak ondo erabilita daudela, eta hemen oso austeridade handixekin jokatzen dela, eta txakur txiki guztiak be benetan ondo erabiliak daudela. Orduan, hemen dago proiektu handi bat, irismen luzeko proiektu bat, erregio oso bat hartzen duena, edo hemen esaten den bezala probintzia oso bat hartzen duena, eta hori, orain arte 14.000 nekazariei iritsi zaie, onurak, eta poliki poliki badabiltz, hobetzen gauzak. Eta hori hemen ondio asko hobetu behar da, asko gehitu behar da, eta iritsiko da poliki poliki, erregio osoko, nekazari guztiei, nik uste dut. Lehen esan dudan bezala, azkenean da, niretzako da, duintasuna. Eta duintasuna lortzeko, hori behar dena da, lehenengo herriak, bere burujabetasuna lortzea, ezta? Da, burujabetasuna lortzeko pauso guzti horiek eman behar dira, poliki, poliki. Nik esango neuke, herrialde hau, hemen ikusten diela behar asko daudela. Eta herri hau garatzeko, gauza asko egin behar direla. Eta herri bate garapena ikusten da, bere irakaskuntzan, bere osasun sisteman, eta bere buru jabetasunean ere bai, ezta? Baina horretako hori egiteko aurretik eman behar dira pausuak. Eta nekazaritza garatzea da behar beharrezkoa. Hori egiten ez bada, besteak ez dira ondoren etorriko. Ni pozik noia, zergatik, lehen urrindik ikusten genuen gauzak, bertan ikusi ditugula, eta bertan ikusita gauzak ez direla berdinak. Ikusi genezake fotografia asko, ikusi genezake bideo asko, eta hartu genezake esplikazio asko, baina bertatik ikusten dienien gauzak, desberdinak dira. Eta nik uste dut, niretzako orain esango neuke beharrak hemen daudela. Jentean beharrak ikusi ditugula, eta nola bizi dan jentea ikusi dugula. Eta muturreko pobrezian dagoen jentea hori, garatzeko, ahalegin guztiak egin behar ditugula. Bidaia honek eragizten, o bizi eraizten sentipenak die, oso alde handixe dauela gu bizi gearen, lekutik hona. Baina gainera, etorri barik ikusi barik gertutik ezin zeike imaginau zelako franja handixe dauen edozein gauzatan, edozein gauzatan. Hemengo pertsonak, oso egoera basiko, basiko, basikuen bizi die. Poltsikuen igual, diruik ez dauen erabiltzen jentie, ez da? Euren inguruak, euren ekosistemak, euren naturak emundako aberastasunakin edo bizi die, ezta? Bueno, bidaiaren inguruan, esan biot, ba, bueno, 11, 12 egun ja pasaitula, ja bukarara iritsi garela. Bueno, etorri da hainbat ordezkari, bai kooperatiba ezberdinetakuek, bai ONG ezberdinetakuek, eta, bueno, ba, nik uste dut ondo dauela, ez? Danok proiektu baten alde lan egin biu guztiok apur bat egoera behintzat gertu hautik ezagutu, ez? Eta hori da egin jaune, eukitu oso gida onak, bertako jentia, bertako langilea, Mundukide barruan lan egiten dauen Mozambikeko langileak, eta baita Beñat, Mozambikeko proiektuaren ardura koordinatzailea dana, eta baita Adrian be bai Afrikako proiektuen arduraduna dana. Bueno, ba, kooperatibetako bazkide dan jente horri, mezua zein izango zan? Bueno, ba, nik uste pertsonia egoten dala ziklo ezberdinetan, ezta? Baina momentu batzutan ondo dauela, bueno, beste batzun alde lan iteko edo kontzienti hau, ez? Edo, eta orduan, bueno, ba, Mundukide aukera polite dala, apur bat Mundukidek urten hauela, kooperatibetako baloretatik eta apur bat, mobimentu horren esperientzia hori ona trasladatzeko, eta, bueno, ba, Mundukide aukera bat dala, ezta? Bakotxa libre da, daz, beste elkarte pilo bat oso lan onak egiten dauena, baina, bueno, ba, gure badaue, ba, <laughs> Mundukide be hor dauela, ezta? Com o trabalho da Mundukide é muito valorizado pelos produtores. Eles estão a gostar muito porque as culturas que a Mundukide está a implementar são culturas de rendimento e com os produtores conseguem ganhar muito dinheiro e estão a gostar. Há 3 anos que eu já estou na Mundukide, alguma coisa está a mudar. Eu fui pescador, fui produtor, mas agora já estou a ter mais sonhos de produzir, de ter algumas coisas. E estou a rogar trabalhar mais para frente com a Mundukide. Eu estou a gostar do trabalho, também os produtores estão a gostar, mas só que neste ano tivemos problema, a falta dos instrutores. É o que os produtores estão a falar mais sobre instrutores. Sim. O trabalho daqui para frente, grande coisa é só tentarmos estarmos a trazer instrutores, porque já implementamos feijão manteiga, amendoim fino, então essas duas culturas ainda os produtores não têm experiência, precisam de pessoas para lhes instruir. Creo que hemos hecho un trabajo bonito, trabajando con muchos productores, productores que nos conocían y que todavía, me llaman y nos saludan y es como la familia, ¿sí? Una familia muy larga, ¿no? Y bueno, creo que pues les hemos ayudado, ¿no? Hemos ayudado, son gente muy pobre, ¿no? Hasta después de tanto tiempo me sigue costando, ¿no? De hacerme la idea de lo pobres que son. Pero bueno, por lo menos con esas huertas, con esas producciones, pues les ha ayudado, ¿no? Les ha ayudado bastante y bueno, y siguen, ¿no? Ahí siguen produciendo y bueno, creo que es un trabajo gratificante en ese sentido porque ellos lo agradecen, ¿no? Entonces, bueno, eso anima, ¿no? Anima. Es un trabajo gratificante porque ellos te lo demuestran, ¿no? En el día a día, ¿no? Y sobre todo cuando en los momentos de que están produciendo, que ven esos resultados, pues la gente está contenta y eso anima mucho, ¿no? Lo que nos lleva a seguir es que vemos que hay mucho por hacer, ¿no? Que se puede hacer muchas cosas y que van saliendo, con mucho esfuerzo van saliendo esas cosas y eso anima, es lo que nos empuja. Siempre estar pensando, ¿no? Pues, esos objetivos, ¿no? Que Esas cosas que se pueden hacer, ¿no? Que están por hacer y que tampoco va a haber, si no lo hacemos nosotros, no se van a hacer, ¿no? No, entonces se va viendo cómo van mejorando con el paso del tiempo, pero el país va mejorando, ¿no? Ahora tenemos una gran oportunidad porque con esos grandes investimentos, ¿no? Esas grandes inversiones aquí en Cabo Delgado, pues van a dar muchas oportunidades, ¿no? Y ese es el gran reto, ¿no? De aprovecharlas, que esa producción que ahora está viniendo de África del Sur y que podamos hacerla aquí, y eso va a ayudar mucho, ¿no? a la gente. Entonces es un reto muy grande, muy complicado, pero es lo que intentamos, ¿no? Que se pueda aprovechar. Creo que estamos en un momento en que se puede avanzar mucho, muy rápido, y creo que si le ponemos, si entre todos conseguimos ponernos de acuerdo y aprovechar esas oportunidades que hay para producir y con un gran mercado que tenemos ahora, creo que se puede hacer mucho.